bueno, ba, kontua izan da, goizeko 11 inguru edo hemen ginala, atzo bezala, bueno, jende multzo desente bat geunden, eta ba, hori da, 11 inguru ertzainez inguratu dute, bazakigu zehazki zenbat, baina bai, bueno, dotazio pila etorri dira, segundu gutxitan plaza guztia inguratu dute, ez dugu denbora askorik erantzun handi bat emateko eman. Eta, bueno, ba, aukera, genikun aukera gutxiekin, izan da, bueno, prinsipio ze uste genuen ekaitzen bilatzeko zela, plazan bertan denak eseri gera, ekaitz bera erdian jarrita, bera babesteko asmoz, eta bueno, horrela izan da, denak eseri gera, bera erdian egon da, identifikatzen nor zen, jakiteko nor zen, da bera eramateko. Pixkanaka egin dutena izan, bueno, pues, nahiko zaila izan dute, jendea bata bestearekin eskuz esku lotu bat delako, eta bueno, pues, bortizki ikusi dutenean ezin zutela eraman, bortizki hasi dira jendea jipoitzen eta eramaten, banan-bana, eta bueno, pixkanaka, tardatu dutena, ese jendea topitik entzen eta beraren gana iritsi arte. Eta bueno, bitarte horretan ba, kolpeak izan dira non nahi, ezin zutelako beste zer egin, eta bueno, oldartu dira, eta bere jarrera, pues, da, pare bat zauritu edo egon dira, bentsate ospitalera eraman dituztenak, eta gero, pues, bueno, kolpeak bai, hanemenka izan dira. Ez zaituzue, ez hilko! Ez zaituzue, ez hilko! Bakarra! Bakarra!